Ingeniaritza bakar baten hiru ezagutza eremu eskuratu nahi dituzu? Mekanika, elektronika eta automatizazioak bat egiten dute ingeniaritza honetan. Bi kanpusetan eskaintzen den gradua da hau, Arrasaten eta Bilbon Zorrotzaurren. Bi modutara egin dezakezu ingeniaritza mekatronika gradurako bidea, goi-mailako heziketa ziklo batetik edo batxilergotik. Goi-mailako heziketa ziklo bat eginda baduzu, 60 ECTS aitortzen zaizkizu. Beraz, graduaren iraupena 3 urtetakoa izango da. Batxilergotik bazatoz, 4 urteren buruan izango zara graduatu. Proiektuen bidez ikasiko duzu. Honela, arazo errealei irtenbide errealak emango dizkiezu. Eredu dualari esker gainera, enpresako errealitateak gertutik ezagutzeko aukera izango duzu. Ikasten duzun bitartean lan egingo duzu, eta unibertsitatean jasotako ezagutza teorikoak eta praktikoak enpresa ingurune errealean aplikatuko dituzu. Hay un programa común donde participan los tutores de la Universidad de Mondragón junto con los tutores de Mondragón Assembly, donde se define un poquito el proyecto para el estudiante y las fases de desarrollo según el nivel en el que se encuentre la universidad, en qué grado esté. Tenemos 9 estudiantes del grado de mecatrónica, 5 del año pasado y 4 se acaban de incorporar. Y un poco la dinámica que utilizamos con los estudiantes de grado en modalidad dual es que se incorporan en Mondragón Assembly dentro de un equipo de trabajo. Horrela, enpresekin hartu eman zuzena lortuko duzu eta bukatzerakoan ibilbide profesionala bertan garatzeko aukera ere izango duzu. Gradua 2 urteko esperientzia profesionalarekin bukatuko duzu eta diziplina anitzeko inguruan aritzeko gai izango zara. Hala nola, automobilgintza, makina erreminta eta kontsumo eta ekipo ondasunen inguruko industria sektoreetan. Zatoz eta erantzun gizartearen etorkizuneko erronka industrialei.